Exekutiboa osatu nahi zuela, baina azkenean ez du asmoa gauzatu horri esker, Sumarrek 5 ministerio izango ditu, bere gain gobernu berriak 4 presidente ordetza izango ditu. Izan ere, Nadia Calviño, Yolanda Díaz eta Teresa Riberaz gain Maria Jesus Montero jarduneko ogasun ministroa 4. presidente ordea izango da. Gobernu parekidea izango da, beraz, 12 emakumek eta 10 gizonek osatutakoak besteak beste. Espainiako gobernuko presidenteak Elmasaiz Iruñeko udaleko PSNeko bozeramailea aukeratu du gizarte segurantzako ministro berri izateko hainbat hedabideek zabaldu dutenez. Saiz ekonomia eta ogasun kontseilaria izan zen Maria Txibiteren lehen gobernuan. Horrez gain, Ángel Víctor Torres Kanarietako presidente ohia, lurralde politiketako eta memoria demokratikoko ministerioaz arduratuko da, eta Jordi Hereu Bartzelonako alkate ohia, industria ministerioaz. Hain justu ere aipatutakoak dira Moncloako iturriek baieztatu dituzten berritasun nagusiak. Horien arabera, Oskar Puente Valladolideko alkate ohia eta Kongresuko egungo diputatua garraio ministerioaren buru izango da. Eta hauteskundeen ondoren ez gabiltzala Javier Milei ultraeskuineko hautagaiak irabazitu Argentinako presidentetzarako hauteskundeak eta abenduaren 10-tik aurrera Argentinako presidente izango da. Bozen bigarren itzulian atzo botoen 46 jaso ditu Askatasuna Aurrera doa alderdiko hautagaiak eta Sergio Masak beste hautagaiak garaipena aitortu dio jada. Parte hartzea 76,57koa izan da lehen itzulian baino handiagoa. Hauteskundeak irabazi ondoren egin duen lehen agerraldian Mileik adierazi du Argentinaren gainbera amaitu dela eta berriro eraikitzen hasiko dela. Gehitu duenez, askatasunaren ereduari helduko diote berriro 35 urte barru munduko potentzia bat izateko. Hala, beste indar batzuk bere proiektura batzera ditu eta iragarri du ez dela tokirik izango biolentoentzat eta euren privilegioak babesteko legea urratzen dutenentzat. Etorkizuna liberala izango dela ere esan du. Aldiz, Masak boten 54 eskuratu ditu bigarren itzulian eta ondoren esan du bere bizitza politikoan etapa bat amaitu dela. Espero gabeko porrota izan da harentzat inkestek aurre ikusten baitzuten hautagai peronista izango zela garaien, baina ultraeskuindarrak 3 milioi botoren alde atera dio ekonomia ministro ohiari. Eta bestaldetik, Israeli berdin zaio azken bi asteetan aliatuek ere eskatu diote bere esku dagoena egin dezala Gazako zibilak erasoetatik babesteko, baina atzo gutxienez 3 bombardaketa hilgarri egin zituen zerrendan, 2 iparraldean Jabaliako errefuxiatu gunean Nazio Batuen erakundaren agentzia baten kudeaketapean dagoen aterpe 2 urtutako Alfakoran eskolan eta inguruko eraikin batean, eta 3. hegoaldean Juniseko eraikin batean. Gazako iturri ofizialen arabera, iparraldeko erasoek 80 hildako inguru eragin zituzten eta hegoaldekoak 15 palestinar iheslarientzako laguntza eta lan bulegoak du aterpearen ardura, eta agentzia horren buruak nabarmendu zuen txio batean dozenaka hildako ikus daitezken irudi izugarriak jaso zituela. Urriaren 7an Israelek Gazaren aurkako setioa hasi zuenetik 1,5 milioi lagun baino gehiago joan dira Gaza iparraldetik hegoaldera Tel Aviven ebakuatzeko aginduari jarraikiz. Exodo horretan parte hartu ez duten zerrenda iparraldeko herritar askok Nazio Batuek kudeatutako leku horretara jo zuten pentsatuz horregatik segurtasun apur bat gehiago edukiko zutela. Ordea Tel Aviv etsaituta dago Nazio Batuen erakundarekin. Antonio Guterres idazkari nagusiak nabarmendu zuelako duela 3 aste Gazako miliziek urriaren 7an Israelen kontra egindako erasoak ez zirela ezerezetik sortu. 1400 pertsona inguru hil zituzten orduan. Honekin, gatazkaren bueltako berri gehiagoren zain, gurera bueltan bizilagunak ekimenak kultura ezberdinetako 1000 pertsona baino gehiago bildu ditu igandarekin Arabako 15 udalerritan. 11 jatorri ezberdinetako lagunek elkarrekin bazkaldu zuten aurreiritzi arrazista eta xenofoboei aurre egiteko asmoarekin. Mikel Klaber.
Arabako Foru Aldundiak zeare errefuxiatuak eta bitartean jolasean taldeek antolatuta bizilagunak ekimenak jatorri ezberdinetako 1050 lagun bildu zituen Araban. Osotara, 35 bazkari antolatu ziren Arabako 15 udalerritan, 30 nazionalitate baino gehiagoko pertsonekin. Bizilagunak, kultura ezberdinetako pertsonak biltzen ditu mahai baten inguruan. Elkarrekin bazkaltzen duten bitartean, zurrumurru arrazista eta xenofoboak zalantzan jartzen dituzte bizikidetza sustatuz. 32, 33 gutxi gora bera herritartasun ezberdinak eman dute gaur denbora beraien artean ezagutzeko eta emaitzak oso positiboak izan dira. Azkenean ere herritartasuna mobilizatu inda iniziatiba honetan parte hartzeko, ez ezagunekin biltzeko eta estereotipo, arrasakeria eta zurrumurruen aurka aktibatzeko, artikulatzeko eta nahi dugun gizartea eraikitzeko aurrera pausoak emateko. Aurtengoa ekimenaren 7. edizioa izan da eta lehenengo aldiz lurraldearen eskualde guztietara ailegatu da, Arabako Errioxako kuadrilaren parte hartzeari esker. Bestatik Gipuzkoako harrera familien 21. topaketak 200 familia eta profesional inguru bildu ditu asteburu honetan duela 34 urte. Aldundiak abian jarri zuen babes programa bat da eta adingabei etorkizunerako alternatiba bat eskaintzen dien. Gaur egun Gipuzkoan 409 haur eta nerabe bizi dira harrera familiekin adi. Gipuzkoan 70 haur daude harrera familia baten beharrean eta Foru Aldunditik dei egiten diete Gipuzkoako familiei gerturatu, informatu eta haur horiek arditzaten. Gaur egun 409 adingabe bizi dira harrera familietan Gipuzkoan eta horietatik 25 harrera familia espezializatuekin daude. 35 urte baino gehiago daramatzagu horrelako lanketa egiten, Beroa elkartearen eskutik, eta 15 urte baino gehiago harrera familia espezializatuetan lanean. Asteburuan egin den Gipuzkoako harrera familien 21. topaketak 200 familia eta profesional inguru bildu ditu. Mendoza diputatu nagusiak eskertu egin ditu harrera familiok arlo horretan egiten duten aparteko eta beharrezko lanagatik. Mire Mendizabalek eta saioak beraien esperientzia kontatu digute harrera familia gisa. Mendizabal urgentzietako familia da. Urtarrian hasi nintzen, haur bat etxean jasotzen, txikia, eta jaurrian beste familia batean utzi dugu. Eta izan da izugarrizko esperientzia. Egia da, lana dela, baina niretzako izan da mundu berri bat nire begiak ireki. Lagola gure onduan beste mundu paralelo bat bezala eta ez dugula ezagutzen. Saioa Zarauztarrak berriz 5 urteko haur badu permanentzian duela 3 urtetik eta seme biologiko bat. Azaldu digu hasieran egokitze prozesu bat eraman behar dela aurrera, baina oso esperientzia berazgarria dela. Ume hauei ematen diogun egunerokotasuna nire seme biologikoari ere, beste bizitza estilo bat, edo beste haur batzuk, edo beste laguntzeko beste modu bat eskaini ahal izan diogu modu honetan. Ikaragarrizko esperientzia izaten ari da, eta ondo doa, zailtasunak zailtasun, beste harrera seme bat eukitzea bezala da. Beraz, baina jakin behar ditugula, ume hauek ere babestu behar ditugula, eta etxean bezain ondo, edo familia harrera batean bezain ondo, ez direla inon egongo ez da. Gaizatuta berriz hezkuntzari helduta Euskal Eskola Publikoa Zarro Plataformak iruzurtzat jo du Eusko Legebiltzarra tramitatzen ari den hezkuntza legea eta haren aurka mobilizatzeko deia egin dio gizartari. Izan ere, plataformak uste du hezkuntza pribatizatzen segitzeko tresna bat dela eta ez duela lehenesten sare publikoa ikusi. Euskal Eskola Publiko bakarra! Euskal Eskola Publiko bakarra! Euskal Eskola Publiko bakarra! Euskal Eskola Publiko bakarra! Eusko Jaurlaritzak entzungor egin dio eskola publikoaren izenean esandako guztiari. Hezkuntza sistemaren privatizazioan sakontzen duen legea da. Sare publikoa eta pribatua berdinduz. Sare pribatuari inongo baldintzarik bete gabe, finantziazioa bermatzen dien bitartean, eskola publikoa bazter uzten du finantziazio planik ezean. Anitza. Laikoa. Euskal Eskola
Ekonomiara salto itxura baino gehiago aldatzeko bidean da. Lanbiden hain zuzen ere Euskal Autonomia Erkidegoko enplegu zerbitzu publikoaren izaera aldatzea proposatu du Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailak eta Eusko Legebiltzarrean onartzekotan diren enplegu legea baliatu nahi du horretarako. Erakunde autonomo izatari utzi eta zuzenbide pribatuko erakunde bihurtuko da enplegu erakundea erabakitzeko estrategiari lotuta erne. Gauzak horrela, kirolei heltzeko unea iritsi zaigun, izan ere jokoaren irakurketa egokia eginda Jokin Altunak erraz gainditu du Peio Etxeberria eta laugarren txapela eskuratu du Lauterdian. Sakea. Jaso Etxeberria. Ezker zehar bikaina Altunak eta hortxe bukatu da partida. 22 eta 9, 2023 urteko Lauterdiko txapeldun Jokin Altuna hirugarrena partidaren irakurketa egokia egin du. Ia beti bezala eta askoz gehiago izan da eta Peio lastimaz ez du gaur daukan mailarik erakutsi. Zue txapelduna. Bada atzoko pilota parteari eta orokorrean kirolen bueltako azkenei heltzeko kameraren beste aldean dugu Jon Hernandez kirol kazetaria. Kaixo, Jon? Kaixo, zer moduz? Kaixo, tira, ikusten genbiltzan irudi batzuk, beraz hasteko aipatu dugu dagoeneko Lauterdiko finalean gailendu da Alduna, zer azpimarratuko zenuke iragan partidaz? Bai, esan duzuen moduan, Jokin Altuna Lauterdiko txapeldun berria da, Bilboko Bizkaia pilotalekuan jokatutako finalean Peio Etxeberria 22 eta 9 mendean hartuz gero. Amezketakoak Kaiolan irabazten duen laugarren txapelketa da, aurretik 2017koa, 2008koa eta 2021koa irabazi baitzituen. Gipuzkoarrak gutxien sufrituta irabazi duen finala izan zen atxokoa, aurkariak egindako utzengatik gehiago berak asmatutakoengatik baino. Izan ere Peio Etxeberriak ez zuen aurre ikusitako maila eman, orain arte egindako txapelketa bikaina kontuan izan da. Urduritasunak eta presioak lotuta ibili zen Nafarra eta Altuna ez zuen estutu. Lehen tantoak, azkarrak eta oso gutxi lehiatutakoak izan ziren. Altunak sakearekin hasi zen partida eta 3 eta 8 aurreratu zen azperen batean. Peiok aurre egin zion eta 3 eta 2 hurbildu zen, baina hori izan zen neurketako osoan hurbilen izan zuen momentua. Lauterdiko txapeldun berriak ere, ezusteko txiki bat eman zuen 20 eta 9koarekin aldeageletara sartu zenean medikoarekin. 19-bikoan hormaren kontra Sorbaldan kolpe hartu ostean, udatik arazoak eman dizkion Sorbaldan hain zuzen ere. Baina txapelketak ezion iez egin eta 22 eta 9ko emaitzarekin garaipena amezketarreren txat izan zen. 27 urterekin Jokin Altunak 13 final jokatu ditu dagoeneko, Lauterdikoa, buruzburukoa eta binakakoa kontuan izan da, eta 7 txapel jantzi ditu horietako 4 Kaiolan izan dira. Ondo da, bada garaipen horixe alan, eskubaloira egingo dugu salto, izan ere, bera Europatik kanpo geratu da azkenean, ezta? Bai, sola txeke solna Norvegiarrekin zuen 7 goletako kontrako errenta irauldi ezina.
Gipuzkoarrak 34 eta 28 irabazi zuen atzo, eta helburua lortzear izan ziren, baina amaierako 3 segundora Enma Boadak utzi egindako penaltiak aukera guztiak kutsatu zituen. Gipuzkoarrek 39 eta 32 galdu zuten Norvegian jokatutako joaneko partida. Gazkan jokatutako itzuliko partida atzo gaizki hasi zen Gipuzkoarrentzat. Imanol Alvarez entrenatzailearen asmoa lehen minutuetatik aurkariak estutzea eta menderatzea izan zen, baina bere jokalariak ez zioten asmo horri beharra bezala erantzun. Sola atxeka izan baizen partidako erritmoa ezarri zuena. Donostiarrek hobera egin zuten partidako horrera egin ahala, lehen zatiaren amaieran aurkariak urduritasunaren ondorioak pairatzen hasi ziren eta berak 3 goletako errenta lortu zuten, 14 eta 11. Atsedenaldiaren atarian 4 goleko aldea ere izan zuten, baina Novaken golak aldea hori 3 jaitsi zuen berriro, 15 eta 12. Bigarren zatiak Donostiarrek maila onari eutsi zioten. Elkak argentinarrak min hartu zuen arren, kanporaketa iraultzeko helburuak gertu izan zuten Gipuzkoarrek, aldea 3 eta 5 golen artean mugitu zen, Gazkako zaleen animoen artean, azken minutuan bera 34 eta 28 jarri zen aurretik, 6 goleko errentarekin kanporaketa berdintzeko gol bakar batera, amaierako 3 segundora, penalti jaurtik eta alde izan zuten, baina momentu horretan atezainak ondo erantzun zion Enma Boada jokalarien jaurtiketari eta bera Europatik kanpo geratu da. Bai, ez da ikusi dugu irudietan ez nolako triste aurpegiak, ez da norgehiagoka galduta. Ordean, konexioarekin bukatzeko golfari helduko diogu, Jon, kasu honetan zein berri dugu? Bai, Nikolai Hodjar, Danimarkarrak irabazi zuen igande honetan, duain DP World Tour Championship txapelketa, Europako zirkuitoko azken torneoan. Hodjarrek 64 kolpeko txartela, 8 kolpe parras azpitik aurkeztu zuen azken egunean, eta guztira 267ko emaitza egin zuen. John Rane berriz 6garrena bukatu zen, 271 kolperekin, 17 parras azpitik. Bizkaitarrak 5 kolpeko desabantailarekin ekin zion azken jardunaldiari. Hori dela eta, ia ibilbide ezin hobea, egitera behartua zegoen irabazteko aukeraren bat izateko. Azkenean barrikakoak 66 kolpetan, 6 parras azpitik egin zuen ibilbidea, 7 berdi eta bogi bat egin ondoren bigarren zuloan. Eta guztira 271 amaitu zuen txapelketa. Bigarren euskaldunak kasu honetan Adrien Otaegi Donostiarra izan da, 20garrena, 277 kolperekin 11 parras azpitik. Ondo da, Jon, aipatu guztiekin eta datozenen zain, hemen utzi behar du gaurkoz konexioan, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko, agur. Eta eguerdira arteko berriekin bukatzeko dagoeneko ezagutu ditugu abenduaren 2an, Nafarroako bertso finalean arituko diren 8 finalisten izenak adi. Lesakako udal pilotalekuan izan da 2023ko Nafarroko bertsolari txapelketako 3. eta ondarreko aintzin finalekoa. 800 lagun hurbildu da bertsolariak kantuan aditzera. Joanes Ilarregik eskuratu du puntu gehien, 52 kakotx bortzekin. Eta horren bertzez, abenduaren 2an Iruñeko Anaitasuna kiroldegian jokatuko den finalerako sailkapen zuzena eskuratu du. Gauzak horrela, Altsasuko, Agoizko eta Lesakako finala aintzinetako 3 irabazleei, Saio Alkaiza, Julio Soto eta Joanes Ilarregiri, alegia, puntuazioaren araberako bertze-bortz bertsolari gehitu zaizkie. Hauexek beraz finalistak. Saio Alkaiza, Julio Soto, Joanes Ilarregi, Xabat Ilarregi, Eneko Lazkoz, Josu Sanjurjo, Satx Karasatorre eta Sarai Robles. Eta Lesakan ez ezik, bertze-bortzeun lagun bildu dira Santurtziko Serantes kulturaretoan. Bizkaiko bertsolari txapelketarako 2. finalerdia aditzeko. Alde nabarmenarekin irabazi du Jone Uriak. Kontuak horrela, Xabat Gaiete Beitia eta Jone Uria ziur izanen dira abenduaren 16ko Bizkaiko finalean. Bertzalde, Xilabako taldekako bertso txapelketako finala Aierran jokatu da, eta Azparke taldeak irabazi du. Irantzu Idoate, Hortzi Idoate eta Naia Saskok jantzi dute Xilabako taldekako bertsolari txapelketako txapela.
Eta honekin iritsi da guran gaur magazinaren lehen atalaren bukaeran eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko, beraz ez aldu jarraian datorrena, laster gara bueltan albiste gehiagorekin. Kaixo, hemen gaude berriro, Danen eta biok, Kaixo, zer moduz? Ongi, postura berri honetan pixka tarraro ez da? Ja, aurrez aurre. Aurrez aurre. Debate presidenzial baten modu. Porque gure urrengo gonbidatuak da... Gaur ez daukagu gonbidaturik, gelditu gare bakarri. Bueno, aterako dut perolotik gaia da jorratuko dugu biok batera, aunque sea. Vale. Ai ama, bai, egin. Hoixe. Ai ama, ze koincidentzia. Begira, ematen dugu preparauta dagoela. Gaur itzein behar dugu. Bakardadearen inguruan. Bakarkadea. Nik uste dut beti aukido dela oso presente bakardadean egotearen garrantzia. Osea, badakizu egoten. Guztetan jate... Osea, nire daukot beste arazua. Batzutan kostetan jategotia jendiaz. Baina hori nik deitzen diot antsietatea. Ansiedade soziala? Ez dakitola deitzea, baina egotea rate guztia, adibidez, izketan, rate guztia, adi, aberse esaten ari diren erantzuteko testuinguru baten barruan. Me estás atacando. Bai. Gehiago eta gehiago ezagutzen garen nenean, gero eta beldur gehiago dakat. Oso nada podcasta beldurra inguruan izatea, porque dauko kristoneko beldurra. Osa, alkoholika de Murcia. Ez, baina, joder, beti ordu horretan bermuta, pues nikola. Bueno, kaixo, etorri hemen saiora. Hormen artean izan zen ama, Maitane. Ia hemen dela orden, igar da ordutik, eta motxiladun aurrak presente daude oraindik ere gure artean. Baina motxiladun ume hauen amek zer dute esateko, nola bizi izan dute amatasuna eta honek dakarren guztia. Hortaz guztiak aritzeko, gurekin dugu Maitane Sagastume Arrieta. Ongi etorri. Beti borrokan ibilidan emakume baten gisa ez dakit, bai. Beti borrokan ibilidan, testu inguru askotan borrokan ibilidan emakume bat bezala, eta gaur dagokion esparruan ere borrokan dagoen emakume bat, eta oso harro dagoen ama bat, hori ere. Zure kasuan, ja kartzelan zinela ama izatera baki zenun? Nola izan zen prozesu hori? Planteatu nuen ama izan nahi nuen edo ez, nire buruari baiezkoa eman nion, eta orduan argi neukan kartzelan izan behar zuen. Nik banekien kondena luzean neukala aurretik, orduan ama izatea erabakitzen baduzu, badakizu izan behar duela barruan. Kalean ja ezinezkoa izango zen, ez? Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea, eta hartarako gaurkoan gurekin dugu Ana Meso, Euskal Herriko Pentsioen Mugimenduko kidea. Kaixo Ana, eta ongi etorri. Bai, egunon eta eskerrik asko. Beno, Euskal Herriko Mugimendu Feministak greba orokor feministara deitutu azaroaren 30erako, eta pentsiodunek, Euskal Herriko Pentsioen Mugimenduak babestu du deialdia, ez da? Batez ere emakumei esker mantentzen delako zaintza eta oso proportzio handian emakume migratuak direla ardura hori hartzen dutenak uhartarazi duzu, zein da Pentsioen Mugimendutik egiten duzuen irakurketa? Argi dagoena da zaintzak, ez da? Erdigunean jarri behar direla, eta hain justu bez zaintza da, gai bat oso zuzenean jotzen gaituena. Besterik ez badabe dugun adinagaitik, ez? Gitxi asko, oraindik ni beti esaten dut, ez da? Oraindik zaintzaileak ere bagara, zego oraindik zaindu egiten ditugu txikienak, txekos txikienak, baina, gutariko askok, gitxi asko, dano behar dugu zaintzan neurri bat. Orden, gai hori da, guretzat oso garrantzitsua. Gainera, esango dut, guk orain, urriaren 20an egin genuen Euskal Herriko Pentsioen Mugimenduaren emakumeen 3. asanblada. Eta asanblada horretako gairik eta nagusiena, eta ia bakar izan zen zaintza kontua. Urtebete baino gehiago egin dugu horren gainean,
eztabaidatzen, eta hausnartzen, kontu eta zaintza bai zaintza, ze eredu, zer da zehatz planteatzen duguna. Orden, guk hortik gure hausnarketa horietatik, asamblea horretara aurkeztu genuen 10 puntu dekalogo baten zirriborroa, da, esan nahi dut, ez da orain dude barik, 30ko greba feminista orokorrarekin, pentsiodunen movimento mistoak bat egiten du, baina bada gai bat aurretik ere lantzen ibili garena. Gero, movimentoko asko eta asko bagaude elkarte feministatan edo talde feministatan, lanean eta bar, eta dudo barik interesgarria izatetik aparte, guretzat, ez dakit, erdigunean jarri behar dan gai da, klaro. Aipatu duzu, ez da, Ana, Euskal Herriko pentsioen mugimenduak bat egiten duela, talde mixtoak, eta urriaren 20an Euskal Herriko pentsioen mugimenduak emakumeek asanblada egin zenutela, bertan dekalogo bat aurkeztu zenuten, eta dekalogo horretan 6 ondorio nagusi daude jasota, ez da? Bai, badaude ondorioak, guk dekaloga aurkeztu genuen eta gero egon ziren ekarpena. Ze bertan, asamblean ere osatu ziren 4 talde neko handiegiak behar bada, eta hor ekarpen pilo bat egin zen. Begiratu noraino joan zen hausnarketa ez da oso kuriosoa da, zezarritan horren gainean ez dugu hitz egiten. Hortik, oso bata guk dugun adinean, printzipioz pentsatzekoa da, gure bizitzaren azkenengo etapan gaudela, oraindik ez daukagu prisarik planeta hau usteko, baina pentsatzekoa da hori, eta, gero, hor amaiera bat egongo da, eta horre eriotza egongo da, eta inkluso eriotzaren gainean egin zen ekarpen bat, eriotza duina nahi dugu, eta horren gainean eztabaida batzuk, bentsat hausnarketa batzuk egiteko ideia badago asmoa. Hortik etorri izan ekarpenatariko bat izan zalako. Eta, jarraituko dugu, nik uste dut, bai gure hausnarketa guztiak eta bai azaron 30, hau dela, nik ez nuke esango hasiera danik, gai hau atzetik ere badator, baina, prozesu bata, eta uste dut jarraitu behar dugula honen gainean hitz egiten, eta gauzak eta konkretuagoa esaten. Ez ditela izan titularrak eta, bakarri titularri izatea. Nik uste dut hori zehaztuten joan behar dugula. Eta gure partetik bintzat, movimentukok horren asmoa badugu, eta abenduaren batean jarraituko dugu honen gainean hausnartzen, eta beste eredu bet nahi dugu, beste eredu bat. Batetik, herritarroi eritxiek aldetu behar zegu, eta gero instituzioek eta badute hemen erantzunkizun handia. Eta zaintza ez da izan behar pertsonaren, zaindua izango den pertsonaren ekonomia almenaren menpe dagoen zerbait. Zaintzak eskubide bata zaintza, danontzat egin behar dugu, eta ereduak asetu behar du zaintza modu guztiak eta pertsona guztientzat. Hori guzti hori, klaro, hor langileen lan baldintza daude, eta horren gainean ere guk egin dugu proposamen zehatz bat, eta uste dut oso bat egiten dugule, movimiento feminista berak egiten duen hausnarketarekin. Aipatu duzu, ez da, zaintza sistemaren eta ereduaren eraldaketaren prozesua ez dela ez da ziko azaron 30an ez da bukatuko. Ere, lehen aipatu duzu baita ere, urriaren 20an dekalogo bat aurkeztu zenutela, urtebeteko prozesu baten ondorioa ez da, eztabaida eta hausnarketa baten ondorioa, eta pentsiodunen mugimendutik adierazi duzue zaintzaren auzia erdigunean jarriko duzuela, eta hainbat ekintza aurrera emango dituzuela, hori lantzeko. Bai, guk dude barik ekintzak egingo ditugu, orain ari gara hori zehaztuten. Zer gertatuta, urriaren 20tik gaur, uste dut azaren 20a dala, ez da? Hain justu, bai. Oraindik ez dugu izan astirik gauzak eta konkretatzeko, baina idea batzuk baditugu. Nik uste dut idea horiek edo zelan be, eztabaida, dekalogoari egin zizkion ekarpen guztiak eta dekalogoan integratzeko modukoak direnak integratuko ditugu, eta besteak behar bada oraindik eztabaidara eramango ditugu. Baina dute bari jarraituko lan horrekin, eta izango dira, barrura begira egingo ditun lanak, eta behar bada kanpora begira ere egingo ditugu. Orokorrean esan nahi dut, pentsiodunon mugimentuen garbi dagoena da
guk interpelatzen ditugu indar politikoak eta bar, baina kalea aiztu bari, kalea importantea da. Kalean jarrituko dugu, ariketa, bintzate, bataliaz batalla gure aldarrikapenak eta lortu arte. Kalean jarrituko duzu eta erakundei mezuak bidaltzen jarraituko duzu, ezta? Eta erakundei ere mezu argia, joera privatizatzailea dagoela zaintza sisteman, eta hori konpontzeko modu bakarra zaintza sistema publikoa bada, ezta? Begira, gauzak oso komplejoa dira, baina berian, izan daitezke askoz, ez nio simpleagoa, zentzilloagoak, izan nahi dut. Egin daitezke goze pilo bat. Ez dana bidezkoa da, erakundetatik, eta izango duzu horren informazioa, bai pentsio dunon movimentuetik, bai movimiento feministatik eta bar zaintza, zaintzaileak grebak egin dituzte, beraien baldintza diren modukoak, oso prekarioa dira, kanpotik etorritako migrantia dira batez be, karga guzti hori eurrera ematen dutenak, hor estrangeriako legiaren, ez dakitez, espata horren menpe daude, zan nahi dut. Jendartian, izugarrizko arazoa dau, jendartiak hitz egin du honen horrean. Eta zer, eta esate barreko erkidego honetan, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa osatzen duen erkidego honetako lehendakariek eta beste egin dituzte jardunaldi batzuk. Horietan nik uste dut adarra jotze bat, eta ez dut errespeto faltegaz esan gure, baina dinot, herriak, langileak, pentsiodunok, movimiento feministak hitz egin dugunen gainean, hitz egin gurekin. Esan nahi dut, ez gurekin, berez, esan nahi dut, herritarron iritsie kontuen hartu, eta herritarron iritsie kontuen hartuta, horretan oinarrituta jokatu, ez? Esan nahi dut, maila horretan apurru eta azarre ere bagaude, ez dakit, bagaude azarre. Zen ere, zaintza publikoen sistemaren gainbera ez da kasualitatea, ez da? Erakundeek hartutako joera eta bultzatu dutelako sistema pribatu hori. Horren inguruen dago, enpresa daude, kooperatiba batzuk sortu dira, diru asko mugitzen da, en fin, orduen, barriro be, dirua berak agintzen deu beste guzaskoren gainetik, ez da? Hori da arazotariko bat, beti, ez? Baina ez dago deritxorik, gainera gu bagara, pensio dunon gandik azitegi hau, eta zentratzen dut ni pentsio duna naizelako, eta bagaralako kolektibo handi bat, eta migranteak eta abar, eta etxeko zaintza, eta inkluso zarretxeatan dagoen jentea, batez be, adin batetik gora. Ez dute bastartu nahi bestelako zeinduak, baina esan nahi dut. Horregatik inot. Eta hor privatizazioa oso garbia dago. Laguntzak oso murritzatira. Jentia ezinean dabil. Orain arte, eta hemendik aurrera be, gauzak ez badira aldatzen, zaintzaren kontu guzti hori egongo da familiaren gan, karga guztie familiaren gan dago, eta hori ezin da, familia batzuk zabalak izango dira, eta familia horiek behar bada, ez dakit, izango dute aukeria zaindua izan behar duen pertsona hori zaintzeko, baina beste familia batzuk dira, edo txikiagoak, edo esate baterako, badago jentia, esaten duguna, nik ez dut, zaindu behar dudana, baina ez zaintzeko eskubidea be izan behar dut. Zegaitik, adin batetik gorako emakume askok eta askok, zer egin dute beraien bizitza osoan zaindu, eta beraien bizitza personala eta geratu de bastarrean. Eta gainera ez dute aitortzarik. Eta gainera ez dute aitortzarik, eta gainera oso pentsio txikiekin ari dire bizitzen. Zan edo hau da, edo apurtzen dugu zirkulo guzti hau, edo bestela jendeak jarrituko du, prekaritatean, gero eta txarrago, gure pentsioen igoera izan da, baina horrek ez du estaltzen, azkenengo urteatan galdu dugun erosmen maila. Eta, datuen arabera, Nafarroan
Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan, 200.000 eta 18.000 lagun edo daude, 1.080 eurotik berako pentsioarekin. Horietatik, gehiengo handi bat, 160 emakumeak dira. Eta gero, ez gara konturatzen emakume horiek, beraien denporan, ibili dira zeintza egiten. Eta, bai, egia da, segurantza sozialean ez dute kotizatu. Baina guk esaten duguna da, ekarpena, orokorrean ekarpena, kolektiboari, herriari, instituzioari ekarpena egin daiteke. Dirua kotizatzen edo gastuan murrizten. Emakume hauek egin dutena da, zaintza euren lepo, eta orduan instituzioak ez dute izan ez zelango ardurerik, ez da egit aurreskolak martxan jartzeko, hori gero hau etorri da, edo esan nahi dut. Bestelako zerbitzuak eta martxan jartzeko, emakume hauek izan direlako hori egin dutenak. Nik uste dut, gauza batzuk aldatu direla, emakume horiek ez dute egin lan produktiboa, eta gaun dira erreproduktiboan. Gu besteok, beste asko eta asko, ibili gara, nik handik ez dite beste asko, behar bada produktiboan da erreproduktiboa. Baina oraindik multzo handi batago, eta datuak hor daude, en fin, 1.080 eurora ez direnak heltzen. Ezinbestekoak dira zaintza lanak, eta horren adibide da, mugimendu feministak ditutako greban, zaintza greba bada, baina ezin dira zaintza lanak alboratu, ezinbestekoak direla, eta zaintza lan horien aitortza, ere alabeharrezkoa da, aipatu berri duzu ez da, 1.080 euroko gutxieneko pentzioa zuen aldarria, baina emakume askok eta askok tamalez, egun ez dute gutxieneko pentsio hori jasotzen. Begira guk, badakitzu kalian, eta gaur astelena, gaur egongo zan honen beste jente kalian, ontsi amaituko ziren herrietako, men Bilbon eta herrietako zerak ez da, konzentrazioak. Edo zelan guk beti, batetik kalian gaude, iez 6 urte, urtarrian 6 urte beteko ditugu, eten badik astelenero kalian egotea, aparte bestelako ekintzak egin ditugu kalian, eta bestelako ekintza, bizikleta martxa, eta, en fin, olako ekintzak. Baina, baita be, interpelatu egiten ditugu, lehen esan duela uste dut, ez da, interpelatu egiten ditugu indar politikoak. Eta oraintzu daukagu informe batekin da, informe bat presentatu duguna bai Nafarroko Parlamentuan eta bai Gasteizko Parlamentuan. Eta informe horrek, badu bere argumentario, ziatza, baina baita be, ikerketa ekonomiko txiki bat, ez da? Hartu ditugu dauden, betiko moduen, hartu ditugu dauden datu ofizialak, eta hoien arabera egin duguna da, 1.080 eurora heltzen ez diren pertsona guztien osagarritzea, 1.080 eurora, eta horretarako bazen badiru beharko litzaken, eta egin dugu estimazio bat. Eta hori entregatuta dago, Gasteizko Parlamentuanera, hor egin genuen agerraldi bat, gero banan-banako elkarrizketak izan ditugu bertako indar politikoekin, eta esan edot, hori ere egiten dugu. Jarraituko dugu interpelatzen indar politikoek, eta badakigu bi indar politikoek eminda batzuk egingo dituztela, guk nahi duguna da osagarritze hori kontemplatzea 2024ko aurrekontutarako. Eta, inkluso eskatzen dugu, ez dakit, ezaugarritze erretroaktibo bategaz eta, baina, hor dago, estudio bat, azalduta dago, modu ofiziala entregatuta dago, eta banan-banako elkarrizketak ere izan ditugu alderdi politikokin. Eta, lehengo guneko azpiazuren deklarazioak ez dire bat ere baikorrak, pintzate horrela baloratzen ditugu momentuz. Ikusiko dugu gero, ez da, seguk insistitu egingo dugu, horretan tematiak gara. Eta, hor badakigu Elkarrekin Podemosek eta Euskal Herria Bilduk, eminda batzuk eta egingo dituztela aurrekontuetan, eta, ia, bintzat, oinarri bat jartzea lortzen dugun, aurrera pausok emoteko osagarritze horretan.
6 urte ia daramatzazue borrokatzen, ezta? Kaleak astintzen, erakundeak interpelatzen, eta kementzu zaudete oraindik nola dago mugimendua? Begira, nik gaurko datorik ez, baina guk egiten duguna da, astelenero, herritan egontan jentiaren, hainmeteka, batuketa bat egiten dugu, ez da? Eta nik esango nuke, 3.500 gora, 4.000 gora batzutan, batzen garela astelenero. Hori, 6 urtean hori mantentzea, gure gora bera guztiekin, baina 6 urtean hori mantentzea, uste dut datu interesgarria dela, eta horrek idea bat emoten duela, jakiteko, norainoko sendotasun maila duen mugimenduak, ez da. Lan handie da, mugimendu horrela mantentzea, hor batzean garelako, ez da, jente anitza, eta, bada, baina, antza, lortzean dugu hori ere kudeatzea, lortzean dute, eta, hor gabiltza. Gainera, ekimen berriak ere martxan ditugu, ez da, bertso pentsioa, eta beste guze asko, bai. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa aldarrikatzen duzue, Sánchezen investidura saioa izan zen joan den astean, Sánchez berriro izango da Espainiako presidentea, eta bere hitzaurrean, investidura saioko hitzaurrean, aipatu zuen pentsioen errebalizazio legeak bermatzen duela pentsioak errebalizatuta egotea, ezta? Eta 2022ko urtarrilean onartutako errege dekretu batek jasotzen duela zehazki hori, baina zuek guztiz kontrakoa esaten duzue gainera, eta 1.080 euroko gutxieneko pentsioa momentuz ez dagoela ezarrita. Ez. Begiratu, mai honen ganean daukanek kuadro hori, ez da? Dekretu horretatik eratorri den kuadro, ez da? Eta 65 urtetik gorako persona batentzat, beretzat, ez da nahi dut, bere kargu beste personaren bate badauka, bere etxean, ez? Ezagun konbibentzia horretan beste persona bat badago bere kargu, 2027an, helduko da, hain justo, helduko da 1.169 2027an, pensioa izatera. Bera bakarri bizi bada, ezan nahi hauetira pensio minimoak, ezarrita dauden pensio minimoak. 863 helduko, 2027an, ezan nahi dut. Hemen, guk horregaiti beti hitz egiten dugu, lehen dekalogaren gainean esan dizudan moduan, titularrak eta, titularrak oso ondo daude, batzuetan kalere erteteko, ez da, kalean zaudainan ezin duzu dana azaldu, baina titularratik harago guaz, ez? Eta kasu honetan, ere, guazen matematika egitera, guazen aritmetika porbait egitera, eta numero hauek zer esaten diguten, eta, usaten bestedura, eta guk beti esaten dugu, konforme, ondo, entzuten dugu, eta gainera, arreta hundiz, baina orain, hitzetatik guazen ekintzetara, eta konforme, venga, segun Madrilera boiaten gara, eta Madrileko indar politikoape interpelatzen ditugu. Beti danak bat izan ezek, eta argi dago zein ez, ezta? Gainera, inbretan mobilizazioak egin dituzue Madrilen baita ere, Madrila joan zarete zuzenean, Eskriba ministroa ez da gizarte segurantza ministroa izango, eta Elma Saizek hartuko dio kargua, lekukoa ez da, zaintz izan da Nafarroako parlamentaria, Iruñeako alkate gaia, nola hartzen duzu hori, eragin dezake? Ez dakigu, ikusiko dugu, ez da? Suposatzen dugu, laster bakotxak egingo duela bere planteamiento, ez da? Bere ministerizatik egingo du planteamiento, ikusiko dugu. Ministra honek ere, bere, ez dakigu, gaur goizeko berria da, ez da? Ministra barri honek ere, bere plana, oinarri zen badeu, 2022ko dekretorretan, ez? Hor behar bada, ez dakit. Gero, Sánchezek eta bere gobernuak arazo handia dauka, ez da? Kontu beta presidente izendatzea, beste kontu beta gobernabilidadea, ez da? Hor, ikusiko dugu negoziazioetan, guk jarraituko dugu kalean, guk hor badugu
estatuko beste herri eta komunitate batzutako plataformekin eta oso lan estua egiten dugu, esan nahi dut. Batzarrak egiten dira, telematikoak eta baina batzarrak egiten dira, eta Madrilera guazenean manifestazio bat egiten edo, beti izaten da, batanon oneritxe, esan nahi dut, Euskal Herriko pentsiodun movimentua. Esaten digute, berai esaten digute, gu erala erreferentziaskoak, baina badaude, beste leku batzutan, Galizian, Andaluzian, Katalunian, Mallorcan eta badaude, beste movimentu behar bat txikitsuagoak eta baina, horrari gara, bai. Eta jarraituko dugu, interpelatzen, Madrilekoak ere. Aipatu duzu lehen Madrilgo gobernuari erantzunkizuna exigitzen diozuela, baina horrez gain Euskal Erakundei, Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari Jaurlaritzaren hauteskundeak izango dira ikasturte honetan, ikasturte politiko honetan, eragiteko modu bat izan daiteke hori? Bai, ondo esan duzu hori da. Madrileri eskatu behar diogu, oraindik eskumenak eta Madrile ditu, pentsioaren gai honen gainean, baina Madrilek egokiedan erabakia hartzen ez duen bitartean, eta guretzat egoki ez da 2022ko dekretori, Jaurlaritzari, Jaurlaritzari eta Nafarroari, eskatzen diegu, Hego Euskal Herriko pentsiodunen osagarritasuna beraiek hartzea ardura hori eta ejekutatzea. Hori gertatzen da, EAen hauteskundea datoz. Eta guk, bai deretxogu gure aldetik, badala momentua, kalian egon, eztabaidatu, presinotu, ez? Gure aldarrikapen hori sartu daiten urrengo aurrekontuan, 2024ko aurrekontuan, eta beste alde batetik, nik uste dut indar politikoentzat ere, badala momentu oso aproposa, pentsioaren ganean, ez dakit, gauze sendoagoak esatea eta erabaki ekartzea. Orden nik uste dut hau dela, norabide bietan datorren kontu bat, ez da? Gu jarraituko dugu, den esan dut, tematik gara, da oso konstanteak, bai, jarraituko dugu. Zen ere, lurreletasun egongo da erdigunean, ez da, Sánchezen agintaldi honetan, eta Euskal Alderdiek badute zer esana, eskuduntzak aldatzeko aukera egongo da, ez da, eragiteko beste modu bat ere. Bai, bada, hor alderdi politiko batek sinatu badeu eta edo esan badeu, berak Sánchez egaz egin dituen akordio batan lurraldetasunari begira eskudantzaren transferentzia etorrela, oso ondo. Nik, normalian enaz persona eskorra. Baina, danotak igu, beste urtean, eskuduntzak eta transferentziak etorri dira oso tantaka, oso. Ondo, baletoz, ongi etorri. Baina, lehen esan dut, konforme, sinatu duzue, baina sinatu duzuen hori ekintzatara pasatu behar da. Gainera, badak gertatzen den, guri dagozkigun eskuduntzak edo esan nahi dut, ikutzen gaituzten gauza guztiak, edate batetik ekorako jentia gara. 6 urtean, egon diren batzuk ez daute, esan nahi dut, 1.080 eurotik bera duen, pentsiona duen persona batek, negu honi frente egin behar badio, beti hor batzuk oso zailtasun ondiak izaten dituzte, ezta? Adin batetik ora gainera neguak, kalte handia egiten du. Ezin dugu itxaron esan nahi dut. Ezin dugu itxaron, gu behar dugu 1.080 euro mundu guztientzat, baina orain. Ezin dugu itxaron, urte bete edo urte bi, behar bat amatzue, bai, beste askok ezin du itxaron. Adin handiko jentia dalako. Horren ez orain. Guk hori esaten 1.080 orain. Edo Madrilen, edo Madrilen espada Gasteizen eta Iruñan, baina behar dugu.
€1.060 gutxieneko pentsioa bizitza duin baterako ezinbestekoa da. €1.060 gutxieneko pentsioa eta €1.200 gutxieneko soldata exigitzen duztue. Gainera, egun erakundeek ez dute hori bermatzen, ez da? Ez soldata ez pentsioaren igoera hori, gutxieneko hori, eta Europako gutun sozialaren eskakizuna bada pentsioena, adibidez. Kero, konturi da, hau batzutan zoramena da, ez da? Europako gutun horrek baditu irizpide batzuk, ez da? Irizpide horien arabera guk egon beharko nuke erkidego honetan, egon beharko nuke ez 1.200-eko, 1.200-etik gorako gutxienezko soldatan. Eta horren 180 izin beharko luke pentsioa. A ber, argi dagoena da, €1.080 pentsioa, hau, desfasatuta dagoela, irizpide horren arabera. Baina guk momentuz mantentzen dugu, jente askok esaten duena da, hori errebisatu egin beharko litzakela eta egokitu, ez da? Baina mantentzen dugu, seguretzat oso garrantzitsua izango litzake, heltzen ez diren hoientzat gutxienez 1.080 lortzea. Eta horretarako egin dugu guk informe bat, estimazio ekonomikoarekin, eta bar. Horretarako egin dugu. Guk eskatu beharko nuke gehiago. Uste dut, sindikatuaren batek edo bestek eskatzen duela hori baino gehiago. Pentsio minima 1.200, soldata minima 1.200, eta hori izango liteke logikoena. Guk, momentuz gu mantentzen gara 1.080 horretan, uste dugulako hori lortzia, jente askorentzat izango litzakela, arna sartzea. Horregaitik, Eskerrik asko, Ana Mezo, jarraitu borrokan eta hurrengora arte. Badugu indarra eta jarraituko dugu eta nahi duzunen arte. Zondo. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara sozaldiarekin, orain arte. Hola, gune hon magare, eta jarraian ikusiko zuen bidizua da 21. mendekua, Atlantikaldian jogauen kantuetako bat, aber guztetan batzuen. Agur? Agur! Elkarrekin lehiatzen, ikusi nahi gaituzte baina, aurkari izateko, ez igintuzten baina, ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino, ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino. Objektu desiratu, ederresaneko perfektu, baina bestik ez gara, desiradun sujetu, guk badakigu noren desiraden zentroan ipini nahi duguna, guk badakigu gure desira dela zentroan jarri nahi duguna. Beste begirada, eraiki baldin bagaitu, egin behar duguna, da elkarri begiratu, kolektiboa ez dena aldutzea, ez delako aldutzea, kolektiboa ez dena aldutzea, ez delako aldutzea. Elkarrenan sinistea, izango da mendekua, elkarren lana da elkarri lekua ematea. Elkarrenan sinistea, izango da mendekua, eskuz esku ematen da autoritatea. Teoria izaten da hausnarketaren kausa, baina utzi dezagun liburuetan hautsa, gure hortzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure sorkuntzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Elkarrenan sinistea,
Bueno, kaixo, ongi hemen saiora. Hormen artean izan zen ama, Maitane. Ia hemen dela orden, igar da ordutik, eta motxiladun aurrak presente daude oraindik ere gure artean. Baina motxiladun ume hauen amek zer dute esateko, nola bizi izan dute amatasuna eta honek dakarren guztia. Hortaz guztiak aritzeko, gurekin dugu Maitane Sagastume Arrieta. Ongi etorri. Beti borrokan ibilidan emakume baten gisa ez dakit, bai. Beti borrokan ibilidan, testu inguru askotan borrokan ibilidan emakume bat bezala, eta gaur dagokion esparruan ere borrokan dagoen emakume bat, eta oso harro dagoen ama bat hori ere. Zure kasuan, ja kartzelan zinela ama izatera baki zenun? Nola izan zen prozesu hori? Planteatu nuen ama izan nahi nuen edo ez, nire buruari baiezkoa eman nion, eta orduan argi neukan kartzelan izan behar zuen. Nik banekien kondena luzean neukala aurretik, orduan ama izatea erabakitzen baduzu, badakizu izan behar duela barruan. Kalean ja ezinezkoa izango zen, ez? Orduatak pasata iritsi da sozialdiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Esti Linares eta Carlo Ernedo, kaixo bideita ongitorri. Ongitorri, gorde. Beno, Madrila begira jarriko gara, Sánchez izendatu dute presidente, eta, hasiera batean, bazoten zalantza batzuk, ea 22 ministerioak mantenduko zituen, eta azkenean, mantenduko ditu, eta, izendatu ditu dagoeneko karguak, ez? Eta nortzuk izango diren, Podemosek ez du izango ministeriorik, Sumarrek 5 horiek edukiko ditu. Justo, ez da, behin pasaden astean, ez da, pixka bat ikusita baita ere Oiartzunak non ipini egin dugu atentzioa eta pasaden astean batez ere zen, nola egongo den investidura, zer izango den, nola izango diren diskurtsoak, hor dan alotzen, eta nio garatzen dut, askori, ez da, entzuten da, orain gobernatu egin behar da, eta nola egingo du. Eta orain atera da, eta hor geuden, ez da, bezka bat minatzen zer gertatu egin den, eta nola birkolakatu egin den guztia, eta hor nortzuk hitz egin beharko dute da, Elkarrekin Podemos edo Podemosek, ea nola ikusten duten orain bere egoera, bai mundu politikoan, posizionamendu bera, daukate paper bat, ostras, ez dekote inondik inoneko orain pixurik benetan, ez da, eta bereziki non dietzako, ez da, zen puntu oso garrantzitsu bat zen berdintasunezko ministerioa zen, eta berdintasunezko ministerioa konkretuki, baita ere historikoki dauka bere jartzun bera, zen eta alde batetik ikusi behar, gogoratu egin behar dugu, Rajoyko gobernuak kendu egin zuela, egon gara urte asko ministerio hori gabe, eta atera egin zen, eta batez ere nortzuk, ipini egin zuten mai gainean, eta horrela da, eta alde bat egon ziren hainbat beste alderdi batzuk, baina nork ipini egin zuten hori zela marra gorri bat izan ziren Elkarrekin Podemos, eta orain, guztiz, eta ez dute ez da Sumarri eman ministerio hori, eman diote PSOE-eri. Eta are gehiago, eta hor ni bai daukadalak eskan hori eman dioten. Emakumea izan alzara, baina ez emakume feminista. Eta nik ez dut ipiniko, ez dut pertsonalki, ez da, Ana Redondari ezagututa, eta ni ez naiz dela de karne feminista zu bai zu ez, baina egia da ikusita bere, ez da, pizka bat bere background eta nondik datorren, oso ikuspegi penalatik dator, hori alde batetik, eta ez dago elkar lotuta inondik inora, inongo mugimendu feministarekin. Eta horrek eragina izango dau, seguro. Alde batetik mugimendu feministen aldetik, non ja zegoen sakabanaketa oso handia eta gertau egin dira distantziamendu handiak, non orain ipini egin dote, eta bizi egin dugu hemen, Urbin, adibidez, eta Jesu baten ja Madridea, baizik eta hemen Euskadin ze gertatu egin den gure emakunderekin. Eta nori ipini egin den, nola gertatu egin zen guztia, eta hau dago nahiko isla da, eta ikusi egin dugu orain emakunde zein egonetan dagoen. Emakundek orain daukan egoera oso kaskarra da, dago momentu baten non barne kontuak oso distantzia eta oso hotz dago, eta gero baitalde mugimendu feministaretik asko aldendu egin da. Orduan,
berdintasunezko ministerio ikusita, ez dakit, hor bereziki zen mugimendu egin duten, hori ikusten dut dagoela partido oso baserudien, nahi zuela akordioak eta besteekin hitz egitea, alderdi batzuekin eta besteekin, baina ikusi egin da, gero behin gobernuan sartuta, hartu egin dituztela seguro oso erabaki unidirekzionalak, non esan dute, zuk hemen, hau gendu eta besteak gendu, eta ikusi egin da, eta argi geratu egin da, Podemosetik zenbat aldendu egin den. Eske hau dago super, oso representatiboa da. Bai, nik uste momentu honetan, beraz, bi irakurketa egin alditugula, bata da, prozesua bera orain arte, azken hilabete hauetan, bizkatere estik esaten zuena, bakoitzak ze posizioetan ateratzen da orain legealdi berri honetan, eta hor, bai esan aldugu, PSOEk erakutsi duela gaitasuna negoziatzeko eta bidiratzeko ausardia puntu batekin, esan dezakure bai Espainian badagoela eskuma bat antolatu dela eta lortu dela bai mobilizatzea eta agenda markatzea eta mutura eskumarekin batera kalean egotea, baina baita ere mobilizatzeko estatu aparatu batzuetan dauden elementuak ere bai agenda politikoa markatzeko eta hor ezin dugu ahaztu bai medioetan, baina baita ere sektore judizialean, polizietan nola lortu duten aktibatzea eskumako botere faktiko horiek, eta gero ikusiko dugu bestelako agenteak eta hor indar independentistak eta eskerreko bestelako sektore horiek nola geratu dira gobernu berri honen aurrean, abertzin da, batez ere ze gaitasuna daukaten agenda propio bat markatzeko eta hurrengo urteetan benetan nire ustez ateratzeko Estatu Espainolak behar dituen elementu soziale zentralak eta hor dago ja hor mai gainean langabeziaren erreforma eta holako diru laguntza direla nahiko estrukturalak, baina baita ere eta hor uste dugu indar independentistek argi izan dutela labur dauetan agendan egongo dela nazio afera eta hori izango dela lehentasun bat. Orduan, hori prozesuarekin orain arte, baina hori batez ere esaten duena, nik uste dut orain fokoa jarri behar dugula aurrera begira eta bertzen nolako agenda ateralde. Eta ez dik esan duen moduan, egin den banaketa aztertuko dugu ere bai zergaitik hartu duten. Uste duzun barrek hartu ditula kartera batzuk izan dira interesgarriak, baina uste dut ere PSOEk markatu duela ere bai ez dakit, da nahiko sintomatikoa berdintasuna bere ganatzea eta ere lan esparruan ere bere ganatzea hori asartu beharko da eta justu ikusi dugu salto horretik, baina ikusi beharko dugu lupa eta batez ere Podemosen egoera geratzen delako, igual da ere bai auto bat pentsatuta, igual da reflexio bat batzutan hobeto da egotea barreran ekarpenak egiten eta ez egotea desgastari begira, orduan, ikusiko dugu. Elmasai, gizarte segurantzako ministroa izango da, Eskribaren kargua hartuko du beraz, eta Nafarroako parlamentutik Iruñeko alkate gai izatetik kargua hartu du, eta gainera legealdi honetan, lurraldetasunak pisua izango du Espainian, ez? Estrategikoa izan daiteke, zaintzek kargua hartzea? Bai, Carlosek komentatu egin dago, hau gertatzen denean, eta nork ipintzen dagoen dago egon da hausnarketa bat horretarako, ez da. Ministerioak nola banandu egin diren eta nortzuk ipini egin duten, dago hor, eta bereziki Carlosek komentatzen, horrek zer markatuko dau hemendik aurrera zen, eta, gaude beste epe baten, beste gobernu baten, eta ikusiko dugu hemendik aurrera zer, eta hemen bai markatu egin du eta egon da linea bat, muga oso garrantzitsu bat izan da lurraldeen, nola kudeatu, zen eta oraindik ere ez dakigu, zen eta gauza asko entzun dira lehenetik, ez da, inbistu dira baino den lehenago,
amnistia hitza uste dut izan dela bilatuena eta denok hitz egin dugu horretatik, eta baita ere, planteamendu batzuk egon direla Lurraldeen aldetik de, independentismora edo nazioarteko, edo nazioaren hitza baita ere, entzun da asko, orduan. Seguru, epe honetan garrantzi handia hartuko da. Seguru, hori ziur dago zen, eta investidurak bera markatu egin dau lurraldeen muga, eta zer den nazio bat, zer ez, horrek markatuko dau seguru, eta gainera indarra daudezelako horra sartuta. Ni beti iruditzen zaidana positiboa, ez da? Hau da, gobernu bat eraikitzea, baina esolik gobernu alderdi batetik baizik eta anitzak hartuta, ez da? Eta negoziazerako kudeak eta hori ikusita, egongo dira barnen, eta logikoa da bertan ipintzea eta ministroen artean ipintzea, ipiniko ditugu, perfil leunagoak edo perfil urbilagoak, hobe da hitza urbila erabiltzea, ez da? Zen eta egongo da, hau egongo da eta aterako da, eta zen eta investidurak markatu egingo da, eta gero dago beste aspektu oso garrantzitsu bat, beste alderdiek eta eskuinak eta eskuinak markatzen ari dira baita ere, eta hor ipintzen ari dira mugak eta erabiltzen ari da lurraldeen diskurtsoa. Eta horrek zertarako balio du polarizazio hori gertatzeko. Ordan, aterako da, bai edo alde batetik edo bestetik aterako da, eta horretarako behar dira, ez da, bestelako perfilak, eta ziur nago, ipini egin dutela eta ipini egin dituzten ministroak oso pentsata, eta bereziki ikusita zein izango den norabidea hemendik aurrera. Eta badaude erpin askok non geratu egin dira, eta Carlos komentatzen zituen, ez da? Hainbat lege proposatu egin dituzte pasaden legealdietan nortzuk ez dira atera. Nik eraman aldezak eta hau, nire esparrura dala berdintasuna. Ez da indarkeri matxisten legea oraindik, hor dago kolokan. Ez da atera adibidez, ez da berriztu transexualitatearen eta bestelako zerbitzuen adibidez, ez da LGTBIQA+ kolektiboen legea, ez da atera. Eta badaude oraindik ere lege asko eta erpin askok, non ez da dana negoziatu eta oraindik zer gertatuko da hemendik aurrera. Eta hor bereziki lortuta, ez da lurraldeen aferarekin behar zuten zer norbait urbila zen, eta klar, baita ere PSOEk erabili izan duten, ez da historikoki diskurtsoa, izan da distantzia handikoa, ez da, eta baita ere hemen begiratuta, ez da, Euskadi maila eta Nafarroa maila nola diskurtsoa, nola erabili izan dute, historia badeko pere pixua, egia da, azkenengo agerraldietan asko aldatu egin dute, haien diskurtsoa behar zutelako eta negoziazioan amerako behar zituztelako ateak. Baina orain gobernatu egin behar dute, eta daukaten egoera komplexua da. Ez dute izpiniko zaila, zen eta uste dutez dela zerbait negoziaziorako bidea, baina bai daukatela egoera komplexua eta horretarako behar dituzte perfil hurbilak. Bai, mandator, nik uste dute konfiantzazko pertsona batzuk jarri dituela hor Pedro Sánchezeko, esan nik uste talde batetik ez da berria, hau da, ez da, orain badauka jarritasun bat, eta nik uste dute horrek markatzen duela ere bai pizkat nortzu jarri hor, bigarrena badaki eskuma dagola arrotuta eta horrek esaltzen duela gobernua, ez dakigu ze jarri hartuko duen, baina egun, oraindik eskuma espainolak eta muturreko eskumak ez du onartu gobernua, eta komunikatiboki oraindik holan daude, eta horrek ere markatzen du, eta gero segurazki negoziazioa hau izan da, investidura prozesunetan negoziazioa izan da luzea, hor konpromeso batzuk egon beharko dira, eta jakingo dute segurazki konpromiso horiek aurrera ateratzeko estatuan bertan oztopa handiak egongo dira. Estatuko sektore askotan eta horretarako behar da konfiantzko jendea eta jende bat gaitasun batekin mugitzeko makinaria guztia orduan. Ikusiko dugu aber, ikusiko dugu batez ere eskumaren jarrera, aber izango den etengabe boikot bat,
eta bere orain ze programarekin eta ze proposamenekin lortzen dute markatzea pizkat agenda politikoa. Konfiantzazko pertsonak aipatu dituzu, Grande Marlaskak berriro barne ministerio ekargua hartuko du, pisu handiko ministerio bat da hori, eta, Sánchezek konfiantza hori berrestu du. Bai, Sánchezek deko bere urgilean, eta sartuko nuke baita ere Yolanda Díaz bertan, zeintzuk diren, da sumarrekoa, baina ikusten, alde batetik da simbolikoa eta zer ikusten dugu eta zer islatzen duten, eta haiek biak daude zenean, ikusten da dagoela konpenetrazio oso ez dena gertatzen adibidez, Pablo Iglesiasekin ez da Irene Monterorekin, hori ikusten zen zegoela distantzia oso nola mugitzen ziren, nola dana ikusten da, eta adibidez nik baita ere ez nuke bakarrik ipiniko, baizik eta nor dakoan hurbilean dala Yolanda Díaz, eta badauz batzuk berarekin bai adostasunengatik eta baita ere egin dituen posizionamendu eta baita ere apustuengatik, eta uste dut danak ikusi egin duguna da Pedro Sánchez dela horrelako biziraule bat, ikusten badin badugu bere rekorrido guztia, nola hasi, bota egin zutela PSOEtik, gero berriz, gero joaten zen, eta danak momentu batean eusten dugu, ez doa inora, eta berak asmatzen du edo ikusten dau beste bide bat, eta bide horretan, eta ni pasaden astean nengoela berari ikusten, eta pixka bat nola hitz egiten zuen, izan zuela lapsus bat, ikusi behar dugu baita ere politikoen atzean daude pertsonak. Eta pertsona honek konkretuki eraman dagoen presioa, eta benetan eraman izan behar pertsonalki. Gero sartu algara ideologikoki ez emotatako erabekiak, baina bere pertsona bera eraman izan duen, prozedura super zaila izan behar da. Eta presio handiko eta gainera gorak handikoak izan direnak, eta hor logikoa denez nork, egon diren bere alboan, berarekin adostasunak, apustuak, eta logikoa da mantentzea, eta hor ikusi dugu daudela perfil batzuk, berarekin daudezea, eta nik ez nuke bakarrik aipeteko bere gobernuaren baitan daudezenak, hau da bere alderdiaren baitan, baizik eta kanpoan, eta hor baita ere nik uste dut aurkitu egin duela beste alderdi baten bere alboko edo ondo, adostasun horretara, eta ondo modatzen den beste pertsona bat, eta da Yolanda Díaz, eta ikusten da nola konfiantzazko pertsona da, eta ikusi, eta berriz hartuta nola hasi egin dugun da, nortzuk kanporatu egin dute, distantziak eta Carlosek lehen aipatu egin dago, noraino heltzen den erretasun hori, eta Irene Montero, ez dakit igual, hasta bera pertsonalki, nik uste dute, egon da segurenik bera pertsonalki non asko eman zaio emakume honi, emakumea izateagatik, eta gainera, izateagatik hainbat diskurtso eta bar, orduan eman zaio asko, baina gainera, baita ere erretasun handia egonda segurenik hainbeste distantzia eukita batez ere Pedro Sánchezerekin. Eta hor ikusi da non ez direnak, nik ez dut aurkituko edo nirekin edo ez zurekin. Da gehiago, horrelako ministerioak eramateko, kudeatzeko, konfiantzazko pertsona bat behar dezu bestela zaila egiten da. Batez ere kudeak eta nik ikusten dudana Pedro Sánchez pareko beste igual gobernatu izan dutenarekin berak dauka presentzia handia. Berak bai eramaten ditu, berak nahi dituen erabakiak aurrera, orduan horretarako behar ditu alboan pertsona non konfiantza dekozun eta atera nahi dituzun lege erabaki eta bar, eroso sentitu egin behar zara. Eta hori ulargarria da, eta denok lanen egiten dugu berdina. Baldin badegu, aukeratu, erabakiko dugu, erosatosun maila ematen digun pertsonak, eta baita ere, konfiantzazko erlazioak ematen direnak. Autodeterminazio eskubidea eta lurraldetasuna erdigunen egongo dira legegintzaldi honetan, eta EH Bilduk dio nazio etortzaren eskaeretan maila bat igotzeko ordua dela. Nazioa garalopean, larumatean EH Bilduk manifestazioa egin zuen Bilbon, manifestazioaren bideo bat ikusiko dugu eta orain jarraituko dugu. Berriz ere
magia egin du. Berriz ere, ezker independentistak autonomia kalea bete du. Gaur autonomia kalea Euskal Nazioaren kalea da. Gaur autonomia kalea Santi eta Josuren kalea da. Gaur autonomia kalea independentziaren kalea da. Gaur autonomia kalea gorrien kalea da. Gaur autonomia kalea Palestinaren kalea da. Eta urtarrilan autonomia kalea Euskal preso politiko guztien askatasun aldarrikatuko duen kalea izango da. Euskal Herria Bildu, herri honen etorkizuna da, ez eduki zalantzarik, arrokeririk gabe, baina arrotasune, txokiarla, gora Euskal Herria askatuta, gora gutarrak. Euskal Herria Bilduk eta bere komunitateak berriro ere erakutsi zuen egungo testu inguruak eskatzen duen tokian egoten dakiela. Eta bereziki zabaldu berri den auzi territorialari erantzuteko garaian gihar, indartsu bat, komunitate indartsu bat garela erakusteko kapaza izan ginela. Martxa jendetzoa EH Bilduk ditutakoa, nazio gara, herrialde solidarioa, palestinar herriari keinua egin ziolako, eta eldarri hoiei erantzun da, 30.000 herritar baino gehiago gerturatu ziren Bilbora antolatzaileen arabera, eta bukaeran txoriak txori abestu zuten, nola ikusitako irudiekin zein egiten duzun irakurketa? Bai, lehen komentatzen genuen, ezin garrantzitsua izango den alde batetik nazio hitza, zen eta da zerbait asko errepikatu egin dena bestidura baino lehenago, eta uste dutala markatu egingo duena bideak, ezta? Zer den nazioa, eta nazio bera nola sortu, eta nola estrategikoki, administratiboki, legalki eta politikoki nola iraiki hori. Eta hor bereziki hausnarketak, eta hor ipiniko nuke, ezta? Zein, eta da, adierazpen guztiz pertsonala eta behaketa guztiz pertsonala, baina ikusita nola agertu egin diren, zen izan diren haien azkenengo mugimenduak EH Bilduren aldetik, esan beharra dago estrategikoki bikaina egiten ari direla. Zerbait izan eta itxoiten ari dira momentu zehatza, ezta? Ez bezala igual historikoki eta hor batez ere nik baloratzen dudana da, zenbat ikasi egin duten haien historia propioatek, ez da? Egin dute irakurketa pertsonala, ikusita zer egin duten, non igual oztopoak izan dituzten, non hankasartzeak eta baita ere nola eraiki beste modu baten, ez da? Eta oso ikuspegi batez ere eraikitzaile batetatik. Ikusita, ez da, investiduran zemotatako diskurtsoak izan zituzten batez ere EH Bildukoek, non ipine egin duzuten fokoa batez ere guri interesatzen zaiguna da, ultraeskuinak ez gobernatzea. Zergatik zen eta gu nahi dugu beste bide bat eraikitzea. Eta hori batez ere agertzea eta gizartera eramatea, uste dut oso pedagogikoa dela, positiboa eta eraikitzailea. Eta ikusita zein mugimenduk egiten ari diren, estrategikoki batzutan ez da pentsatzen dozu beste alderdien aldetik norken eramaten dau ez da haien politika eta haien marketinga nork eramaten dau esan baina aldiz honetan berez alde batetik markinaren aldetik uste dut bikain egiten, baina batez ere baloratzen dena da zein irakurketa egin duten historikokin, zein oztopoetan ikusi egin duten, hemendik jaten baldin bagara ez dugu esebez lortzen, hemendik beste aldetik ez da esebez, indarkeria ez da esebez ez da lortzen, ikusi behar dugu beste puntu pedagogiko eta batez ere itxoitea, eta ikusi egin dute dala orain, igual ez da epe honetan ikusiko dugu igual urrengo epean baita ere, baina joaten dira pausoka, baita ere ez da nola gertzen diren, adibidez amaitza baita ere ez da, txoria-txori kantarekin oso simbolikoa da, baketzailea, badaude astarna asko eta asko eragiten ari direna da, beste ibilbide oso desberdina bat erabiltzea eta oso pedagogikoa dena. Eta hori batez ere da baloratzekoa eta zein irakurketa egin duten pertsonalki eta egin duten ibilbideetik. Nik nako, konsidentzia handia alde batetik, egun gote izten gurua gaira, nahiko incertidumbrekoa horrela, mundu guztia, ikusten dukunen artean,
dagoela egoera ez, ez dakik guzik izango den etorkizuna, gaude urduri, eta horren aurrean badaude arrisku batzuk ere, ez? Badago arriskua, datorrena eskumatik, jendeak nahi du, zeo zer ziurre izan, eta batzutan hartzen ditu olako autu, gaur bertan ikusi duguna Argentinan, adibidez. Eta uste dute politikak, ez duela gaur egungo politikak ez duela laguntzen jendeari emateko berme minimo batzuk. Eta hor, bai uste dute Bilduk asmatu duela, azken aldian pizkat, perspektibarekin edo lasaitasun bat transmititzen eta, adibidez, ez dik esan duena, estatuko hauteskundeko egunean, esan zuen, guk holan irakurtzen ditugu emaitzak. Hemen egin behar duguna da, eskumako eta fasismoaren blokea gelditu. Edo, planteatzea, mobilizazio bat, ez erantzun terminoetan orain arte egin den moduan, ez? Azken urteetan Bilduk esan duena, ni noa nire komunitatearekin eta sortea duen, ez komunitateak erantzunten du, ez da, nik ere uste dut erreza 30.000 lagun mugitzea bakarrik markaje ideologiko bat edo apustu ideologiko konkretu bat adierazteko, baina bai planteatzen du egun bat, demorarekin da esaten du, zein izango den guretzako agendaren mezu nagusia, nazioa gara. Horren zein da momentua, nazio gintza, horren momentua hau aldarrekatzeko eta jartzen du bere militantzia eta bere simpatizante asko hor perspektiba horretan. Eta hori da, igual ez dik esaten duena, igual da politika egiteko modu berriak izango dira. Niretzako, ez da reza, nik iritzea zen, baina gau, nire nator ere pertsonalki igual, Palestina, Euskaren ofentziba tal, eta esaten duen, astebururo gaude kalean, eta Euskarakoa izan dare bai oso manifestazio egin nahitsua, ez da reza mantentzea eta gainera ez baldin badago elementu bat resorte, erantzuteko, normalean jendea juten da kalera, defendatzea zer, orduan, modu propositiboan ateratzea kalera, ez da erreza, igual jendeak erantzuten du, igual badauka, baina, nik ez neukan perspektiba baikorra, baina egia zan, irudiek ikusita, zoriontzekoa, eta uste dute, eskertzen dela ere politikan apur bat peluseko perspektibarekin egitea irakurketak eta ez egotea horren beste uneko egorei erantzuten. Santi Bruart eta Josu Muguruza eralzituzten urte hurrena da gaurkoa eta gaiari heltzeko Paulaka sortuko kidea dugu pantailaren beste aldean. Kaixo, Paul? Eso. Egiari Zorrek agerraldia egin du orain gutxi, ezta? Eta arratsaldean sortuk protesta egingo du ere, Santi Bruart eta Josu Muguruza gogoratzeko eguna da gaurkoa, baina baita ere erreparazioa eta aitortza exigitzeko. Guk hala ulertzen dugu. Uste dugu Santi eta Josuren erailketak kontrakoa kontatu nahi badigute ere, zirela izan inkontrolatu batzuen ekintza soilak, estatu aparatuek sostengatutako talde parapolizialek hil zituzten, egiten zutena egiteagatik, sirena zirelako. Eta uste dugu badela garaia denok dakiguna behingoagatik estatuak aitortu desan. Atzean beraiek egon zirela, beraien erabakia egon zela, eta aitortza horren ostean noski erreparazio bideak jar ditzaten. Eta nola ez, euren erailketak saiestu nahi zuten askapen prozesua eta herri honek duen gatazka politikoa behingoagatik onartu dezaten eta jar daitezela martxan konponbide demokratikoaren bidean, merezi dugulako. Eguerdian orain gutxi, Egiari Zorrek ekitaldia egin du, ezta, Errekalde auzoan, sortuko kideak bertan izan zarete, nola joan da ekitaldia? Baian izan gara, beste hainbat pertsonekin batera, eta nik uste dut urtero bezala ekitaldi hauek badirela ekitaldi jendetsuak. Euripean, astelen goiz batean ez da erraza jendea mugitzea, baina nik uste dut Santi eta Josuren figurek mugitzen dutela, Bilbon, baina Euskal Herri osoan zeo zer oraindik ere. Beraiek simbolo bat dira, mugimendu oson baten simboloa, eta gehiago ere borrokaren simboloa. Borrokak merezi duenaren
simboloa, eta, bueno, urtero bezala oso ondo joan da, jendetsua, polita, oso mimo handiz landutako ekitaldiak izaten dira, eta, bueno, ondo joan da, finean. Eta Euskal militanteak omentzeko ere, arratzalean sortuk deituta protesta egingo duzue Bilbon, ezta? Bai, hala da. 7:00 abiatuko gara Arriaga plazatik, Santiren kontsulta izan zenera arte, eta, bueno, gure asmoa bada lehen esandakoa mahai gainean jartzea, ez? Aitortza eta erreparazioaren exigentzia bat mahai gaineratzea, baina, bueno, sorturen partetik bai nahiko genuke Santik eta Josuk bereziki ordezkatzen duten proiektu politikoaren gaurkotasuna mahai gainean jarri baita ere, ez? Egon zarete hitz egiten mobilizazio hainbatez, bueno, larun bateko mobilizazioaz bereziki, baina Carlosek aipatu du, ez? Euskalgintzaren oldarraldiaren kontrako mobilizazioa oso jendetsua izan zen, Palestinaren aldeko elkartasun uholde bat dago Euskal Herrianan eta hemen, osasungintza publikoaren alde, bueno, hor greba feminista orokor bat deitua dago, eta Euskal Herria bizirik dago. Eta guk uste dugu, Santik eta Josuk ordezkatzen zuten proiektu politikoa inoiz baino biziagoa dagoela, ezker independentismo oso indartsu dagoela, larun batean demostratu zuen moduan, eta guk ere nahiko genuke, memoriarik eta bat egitetik aratago, euren bideak bizirik dirauela aldarrikatu eta beste barik, horretarako egingo dugu prestazioa. Paulaka, sortuko kidea, eskerrik asko gaur gurean izatagatik. Zuei, plazer bat. Beno, Paulaka, entzun dugu, ezta? Euskal Herriak bizirik jarraitzen duela, gaurkoa erreparazioa eta aitortza eskatzeko eguna bada, eta baita, Santi eta Josu omentzeko. Bai, ni neu goizean 12 egon naiz ekitaldian, urtero alba dute jutena, eta niretzako, Santi eta Josu bereziki dira niretzako referente politikoak, biak bilbotarrak, eta, Santi izatea teniente alkalde, eta Santi pediatra bat, nire bikotaren pediatra izan den, dira, uste dut pertsonak oso, izan zirena oso maitatuak hiri honetan, eta niretzako politikoki, nintzote eskumak ere basekiela eta estatuak basekiela zer zegoen haien atzean. Eta uste dute, ez da bakarrik oroimena mantentzea, eta uste dut gainera, eta hemendik ere esatea, justo zenideak eta ez, bai Santi eta bai Josuren zenideak, uste dut egin dutela ekarpen izugarria, errelato barik, eta pizkatez, sumitzea egon den estatun aldetik egon diren erasoak, baina, egin dute familia moduan, uste beti egin dutela ekarpen oso positiboa, baina berriz bai ikusten dute, bestaldetik, oraindik estatuak onartzea egin zuena olako bi pertsonekin, pertsona batzuk politika aktiboan egon direnak, oraindik estatuak ez esumitzea, eta inkluso Bilboko udala kostatzen zaio, nik ez dut aurre ikusten horlako udaletxe batean, egotea Santi moduko pertsona bat, eta ez egotea urtero, esperimentzonak moduko ekitaldiak, baina, uste dut estatuak oraindik ez duela onartu, eta beraz, beharrezkoa da, Paulek esan duen moduan, bai egitea etengabe, mantentzea errelato hori, eta kontatzea, azkenean jadia 39 eta 34 urte, eta oso, jende askok ez dakit nortzuk izan zi, eta ez dut ulertzen edo ez dakit zein izan den historia, baina batez ere lotzea egungo momentuarekin ere bai etengabe, eta euren proiektu politikoekin, eta hor nik bai berriro esatea, bai uste dut gaudela momentu batean, ia 40 urte eta gero, bai antzekotasun batzuekin, eta dela neofrankismoa badagoela aktibatuta, badagoela indartuta, badauka ordezkapen instituzionala edo politikoa, eta kalean badagoela. Eta hor, eskerretik ere, uste badela momentu importantea gelditzeko ultraeskumaren eraso hori, eta hori asko egiten da
pedagogiarekin, borroka ideologikoarekin, eta pizkat ere jakiten ondo irakurtzen momentua eta erantzuten, porque erreza da, etortzea azkar bentsarnik ikusten da arriskua Estatu Espainolean, lauko espresioak ematea. Joan den astean gurean izan zen Pilar Garaialde, Egiari Zorreko bozera mailea, eta Garaialdeek aipatu zuen, bizikidetza demokratiko integrala lortzeko biktima guztiak aitortuak izan behar direla. Bai, justo horretan bentsaten ari nintzen, ez da? Carlosek komentatu egin duenean, egin behar dena, ez da, dala estrategia pedagogikoak, eta batez ere nazismoaren kontra, eta baita ere, ez da, fascismoaren kontra egin behar diren nola horren kontra jun, ez da? Edo egiten oso konfrontazio oso zen eta horrek eramaten du indarkeri gehiago, ez da? Erabiltzera, eta pelota hori kudeatzea oso zaila da, indarkeriarekin beti egongo dira galduak. Hori, historiak demostratzen dago eta ez dugu gehiago hitzen behar, Palestinan ze gertatzen ari denerekin, ez da? Orduan, hori edo dekogu, ez da? Alternatiba hori edo dekogu bestea dala pedagogikoa, ez da? Eta nola erabil dezakegu pedagogikoa, batez ere, beti mantentzen, ez da? Eta ez ditugunean, ez da, baliabideak beti daudenean eustopoak, beti da badiridi zabai baten kontra juten zarela, eta gainera mantentzea, ez da, sentsazio bat, eta borroka baketsu batera, ez da, eramatea ekimenak egitea, non egon, estanda egiteko zerbait oso zaila da, ez da, orduan, nola egin, horrelako ekimenen bitartez, ez da, ezagaztuz, hitz egiten, eta lehen aipatu egin dan, zer den errekuperazioa, eta errekuperazioa da, uste dut, estrategia politiko baketsuaina, batez ere gero bestelako diskurtso erakitzaileagoak ere egiteko, ez da? Eta nola egiten dugu errekuperazioa? Errekuperazioa eta askotan, ez da, esan den moduan da, biktimak, egon diren biktimak guztiak, ez da, hitz egitea, historia, ez da, aspektu erpin aeskok, ez da, hartzea, zen eta egiten duguna da, normalean, historia erpin batetatik edo batez ere, ez da, edo parte batetatik hitz egiten dugu, baina ez ditugu ez da faktore guztiak eta erpin guztiak elkarlotzen eta gauzak modu konplexuan eraikitzen, ez da? Eta, nondik inora, hitz egitea eta ikustera ematea zer gertatu egin den, hortzu izan diren, eta gertatzen dena da denbora pasatzen dela. Eta denbora pasa horretan, benaldi berriak etortzen dira, eta benaldi berriak zer entzun dute eta zer dakiten. Eta gero, ikusten dugu, ez da, eta lehen Carlosek aipatzen zituen, ez da, nik pertsonalki asko eta asko ikusi egin dut, ez da, adibidez, Ferrazen kaleetan, ze motatako perfilak zeuden, eta gazte asko zeuden. Eta gazte hori nola kontatu egin zaila historia. Eta zein motatako errekuperazio prozedurak eraman. Eta hemen, ekimenak sortu egin dira, batez ere mugimendu sozialen aldetik, batez ere. Egia da, hainbat politikok sumatu egin dira, gehitu egin dira, baina batez ere nork. Egon dira, eta hau da beste adibidat, egon dira mugimendu sozialak. Baina, estatu mailan, zer dekogu? Ze motatako errekuperazio prozedurak eraman diren. Nola kontau egin dan historia. Eta horrek eramaten digu, azkenean, fascismoa oraindik ere, ez da horrelako berpisteak izatea. Zergatik izan, eta ez da lago egon bestelako iraukurketa egin den historiagatik, eta zen motatako gertaerak hortau egin diren. Orduan, hori da bereziki, eta horrezerako egiten dira horrelako ekimenak, eta batez ere errekuperazio prozedurak. Fasismoaren berpistea aipatu duzu, ultraeskuineraren berpistea, ez da, Argentinan gertatu da, ez da, ziurgabetasuna gainera baliatu ohi du ultraeskuinak boterera heltzeko edo botere gehiago lortzeko. Mileik irabazi ditu Argentinako hauteskundeak eta 11 puntuz gailendu da, nola begiratzen diozu Argentinari? Lehen esan dut, nik uste dute egin behar duguna da
lehenengo diagnostikon bat egin, eta bueno, batera ikaspen batzuk edo, lehen esan dut, nik uste jendea dagoenean, nahi duena da, bere bizitzan egotea, gauza batzuk ematen dituen, pizkat seguruak direnak, eta hori desagertzen denean, badago arriskua erosteko diskurtso errez batzuk, eta Argentinan ultraeskumatik, liberalismo berri bat, sartu da, eta orain dela hilabete bat, mundu guztiak esaten zuen, zutela lortuko, eta gaur dagun esnatzen zarela, eta derrepente iragazi du margen handiarekin, edo bentsate lurralde zati handi batean margen handiarekin, eta uste dute hori eskerrak egin behar duela irakurketa bat, eta batez ere jakite irakurtzen zen momentua, ez dik eman ditu elementu batzuk, baina uste dute askotan jokatzen dugula epe motzean, eta nahiko modu, nik bai ikusten dute egungo politika gintzan, egiten dira jaspen batzuk, edartzen dira baki batzuk apur bat, ikusi gabe zein den une histerikoa, eta ez da bakarrik Argentina. Europan ere olakoak badaude, eta gero eta gertuago, eta igual Euskal Herrian badaude beste elementu batzuk, eta bai lortu dugu ultraeskuma izatea residuala, baina inguruan begiratzen badugu Estatu Espainola eta Frantzia estatura, hor daude. Eta nahi edo ez, horrek ere badu eragina euskal politikan, eta uste dute ez dik esan duena, pedagogia, formakuntza, hezkuntza, diskurtso praktikoa, baina baita ere jendeari soluzioak eman. Jendeak espero duena da eskerrak ere ematea soluzioak, bestelako kontu batzuk egingo ditu. Eta horrekin uste dut ere bai, horrek modu batean ere markatuko duela apur bat politikako elementu batzuk urrengo urteetan. Eta gaur ere goizean Otegik esaten zuen irratian apur bat, izango da nazioen unea da, Estatu Espainolean, hor uste dute badagoela ere bai, emango dela sinkronizazio bat Katalunia, Galiziarekin eta Euskal Herrien artean. Nik uste dut ere beharrezkoa dela mobilizazio bat egotea kalean herri begira etengabe, bestela ez badago kaleetan ez badago mobilizaziorik ez dira aldaketak emongo, baina baita uste dut beharrezko dela ondo bideratzea eztabaida eta jokatzea ardurarekin batez ere ikusita daudela elemento razionario, egongo dira elemento razionario asko, eta behar duguna da Euskal jendartean benetan ikustea bidea argi eta ikustea ibilbide hori eginda guztiok aterako ditugula ondurak edo biziko garela hobeto jendarte moduan eta ez dagoela inongo arriskurik. Bai, Carlosek komentatzen zuen, ezta? Zer ekartzen dio, edo zer gertatzen da, horrelako partido bat edo alderdi bat irabazteko. Hori da egin behar dugune irakurketa. Gertatzen den adibidez Latin Amerikan, saltzen ari dena da inseguritatearen diskurtsoa eta epe laburreko soluzioak emotea. Eta hori da batez ere nola eskuineko alderdiak nola berenganatzen dute horrelako egoerak edo nola haiek dagoen den egoerarekin egiten dutena da, orain da gure momentua. Eta hemen ikusi egin genuen 2008an krisia izan genuenean zer egiten zuten. Erabili daukagun egoera beldurra gehiago sartzeko eta modu horretan botoak berenganatzen ditugu eta epe oso laburreko soluzioak ematen ditugu. Eta baita ere horrek hartzen dagoena da neoliberalismoaren diskurtso, salketa eta hori ja dago guzti sartuta. Eta ere gehiago, ipintzen baldin badugu, estatu mailan izan dugun fascismoaren historia non ez dena orain dela urte gutxi atera egin zela estatu mailan lege bat non historikoki ipiniko zutela eta gertuko orain dela 2 edo 3 urte atera egin zen lege bat. Zenbat urte pasatu egin den non fascismoa izan du kutxo oso garrantzitsu bat. Eta horrek guztiak ekartzen dau daukagun egoera. Argentina gertatu egiten dena, egia da Argentina eta Latin Amerikako egoera konkretuki segurtasun mailatik
desberdintasun handia dago Europa mailarekin. Baina hemen erabiltzen dira beste diskurtso batzuk, adibidez, migranten kontra. Edo adibidez, erabiltzen da, bestelako non erabiltzen dugu, adibidez, pandemiak ekartzen dagoen krisia. Edo ez dakizen, da, formatuak desberdina dira, baina nola erabiltzen dutena, da berdina nola, adibidez, beldurraren aldetik, eta aldi berean epe laburreko kudeaketak egiten. Hori da batez ere nola erabiltzen den, ezta? Eta, karo, zuk beldurraren artean nola, eta ikusi egin genuen seguruenik gure buruak pandemia garaien, ezta? Beldurraren konfrontatzeko askotan egiten ditugu edo sartzen gara, bai, dinamika batzuetan, ez dakigula ziur zer egiten ari garen. Eta beldurrak eragin oso zuzena deko gizarte mailan. Eta baita ere, saltzen duten beste gauza da kontrol soziala. Zer ikusten ari gara hemen adibidez konkretuki, egiten ari dena da birpest, bai, sua emotea kalei, sua, eta horrek eragiten dagoena da, indarkeri, tentsioa, eta zer saltzen dute horren kontra? Kontrol soziala. Modu baten edo besten saltzen dituzte, eta estrategiak erabiltzen dituzte, baina Argentinan gertatu egin dana, bai, guztiz, Europan islatu egin aldezakegu. Beste formatu batekin eta beste, esango ditugu egoera konkretuak erabilita, baina egia da, Latinoamerikako egoera, batez ere seguritatearekin, bai, egoera, eta ikusi egin dugu baita ere, ez da nik egon nintzen, orain 2 urte Salvadorren, eta Salvadorren adibidez Bukelerekin zeukaten, miresmena zen, increíble. Baina zer saltzen zuen pertsona honek? Saltzen zen, nik sistema guztiz autoritadista bat ipiniko dut, baina horren kontra ipiniko dizuet, edo segurtasun hori salduko dizuet. Eta hori, Salvadorren, Nicaraguan, eta hainbat tokitan, ez da, baita ere Guatemalan, bizi izan nuen, eta Ecuadorren baita ere, horren dela gutxi, orduan, saltzen den, ez da, diskurtso segurtasun mail hori, bai, batez ere Latinoamerikako eskuin muturreko alderdi oso ondo datorkie. Oso ondo datorkie inseguritatea egotea. Bai, entzako da puntua beraiek hor egoteko. Eta besterakoan gaurko berria da, Euskalgintzaren Kontseiluak sinadura bilketa bat egin zuen hezkuntza legeak Euskara erdigunean jartzeko. Gaur eman dute sinadura bilketa horren datuak eta 20.000 sinadura baino gehiago bildu ditu Kontseiluak. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legeak Euskara erdigunean ez duela uhartarazteko eta bestelako hezkuntza lege bat proposatzeko. Bai, uste dute aurreko astean ere bili ginela hemen pizkate hitz egiten ez, ereduen inguruan, eta hemendik ateratzen genuen ondorioa, eta ondo dago ere kontseiluak frogatzeare bai sinadura masibaekin, baina pizkat berriro gogoratzea, uste gu, ni pentsate naizela nahiko teknikoa, 40 urte eta gero badaudela elementuak eta badaudela froga empirikoak jakiteko ereduen hezkuntzan ereduen banaketa ez duela funtzionatzen eta porrot bat izan dela helburua baldin bazen ikaste euskaldunak edo pertsona euskaldunak ateratzea. Ez dagoela inongo zalantzarik, nik ere ez dakit zerretik PSE tematzen den horretan edo ematen du holan tematzen dela eta egin duela pizka bat batalla horrekin. Nik susmoa da erantzuteko sektore espainolista batzuei, baina ez hezkuntzaren mesederako. Orduan, ikusiko dugu ere hezkuntza legearekin zer gertatzen den, nola jaiotzen den, eta horrela, baina, uste dute hezkuntza komunitateak oso diagnostiko ona egin zuen eta konpartituta zentzun ziren zutabe nagusiak, segregazioa, euskalduntzea, ereduen ganditzea hori, baita ere publiko-pribatuaren dikotomia, hor jarri zituen mahai gainean elementu batzuk, eta zoritxarrez, legeak ez du erantzun horrei, orduan, ikusiko dugu. Justo atzo egon nintzen arratsaldean irakasle batekin, darama irakasle modun uste dut 40 urte. Berak komentatzen zuen, ezta? Ez du, berak esaten zuen, ezin dut orain dela 40 urteko, ez da, hezkuntza bermatu eta esatea superonan zena zen non, zeuden, utzune pila bat, baina gertatu egin dana da, zeuden utzuneak
gero tantiagoak egin dire. Eta llegatu gara momentu batean, eta ni neuk bizitzen ari naiz unibertsitatean da, ze motatako ikasleak ateratzen dugu, eta nik askotan ipin egin dute maila honetan, ze gertatzen zeden klasean, nik euskarazko klaseak, ni euskaraz ematen ditut klaseak, ezta? Eta nik gaur bertan, gertau egin zaidan, zeuden, ezta, kasu batzuk eramaten, eta niri hitz egiten zidaten erderaz, zuzenki. Eta ez dira, ez da errepleantzeatzen, euskaraz ikasten ari gara. Eta euskaraz hitz egingo barko genuke klasean. Jadanik askotan komentatu edo, ostras, pasaden astean gertatzen zidana, ez da? Ikusita, haiek egiten dutena da erderaz idaztea, eta gero traduktor batean sartzen dute. Bai. Orduan, horrela egiten ari da, eta ikase, orduan, benetan euskaraz benberatzen dut eta geroso sentitzen dut, eta ez dut ipintzen kritika hiengan, ipintzen dut, ez dira eroso sentitzen euskara erabiltzen, ez dut menperatzen, ez daukat erremintak euskara ikasteko unibertsitate mailan. Eta gero eramaten dut, ez da, lehen mailako hezkuntzara, oda, lehen hezkuntzan, ze gertatzen den, eta irakasle honekin hitz egin da, berak plantatzen zidan. Kalitate asko galdu da, ez daukagu baliabide nahikorik. Daukagun segregazioa, daukagun egoera, daukagun euskararen ekin, daukagun, ezke, gauzak asko aldatu egin dire. Orduan, egin behar ditugun eta hor pesek eraman behar duen igual orain daukaden akordioak eta nazioarekin lotu eta igual bestelako posizionamenduak hartuko egingo ditu, baina egin behar duguna da zerketa oso sakona eta erpinak asko dira eta daukagun euskararen egoera oso zaila da. Benetan, zenetari unibertsitatean bizitzen dut, baina ja galdetuta ez da, lehen hezkuntzan dagoen irakasle bati, berak planteatzen dit, euskararen kalitatea eta edukia baita ere, berrikusi handi beharko da orduan. Igual ez da bakarik eduak tira baita ere, daukagun hezkuntzan zer gertatzen ari den euskararekin eta edukiekin. Asko horrekin bukatu beharra daukagu, eskerrik asko beste behin ere Kalorren Edo eta Estilinarez gurekin zetagatik eta horrengo arte. Eta orain tarte bat eta jarraian utziliko gara eguneko albiste nagusiekin, orain arte. Bueno, kaixo ongi etorri hemen saiora, hormen artean izan zen ama, Maitane. Ia hemen dela orden, igaro da ordutik, eta motxiladun aurrak presente daude oraindik ere gure artean. Baina motxiladun ume hauen amek zer dute esateko, nola bizi izan dute amatasuna eta honek dakarren guztia, hortaz guztiak aritzeko, gurekin dugu Maitane Sagastume Arrieta, ongi etorri. Beti borrokan ibilidan emakume baten gisa, ez dakit, bai. Beti borrokan ibilidan, testu inguru askotan borrokan ibilidan emakume bat bezala, eta gaur dagokion esparruan ere borrokan dagoen emakume bat, eta oso harro dagoen ama bat hori ere. Zure kasuan, kartzelan zinela ama izatera baki zenun? Nola izan zen prozesu hori? Planteatu nuen ama izan nahi nuen edo ez, nire buruari baiezkoa eman nion, eta orduan argi neukan kartzelan izan behar zuen. Nik banekien kondena luzean eukala aurretik, orduan ama izatea erabakitzen baduzu, badakizu izan behar duela barruan. Kalean ja ezinezkoa izango zen, ez?